Y para alguno con Getorri las tocha para el canal era un Getorri renown acorazatu tu inglés Britannia berria frogatuko dugu zuzenean jarriko dugu agian esperientzia gehiago gehiago kredibonifikazioa berrogei gehiago eta horretarako erabiliko dugu operazioak dira 6tik 8ra bitartean operazioak ere dezkemen gure itxasontzi polit eta luze honetan ea zer moduz moldatzen garen beraz aurrera goaz espero dugu bataia polit bat egin ahal izatea eta noski irabaztea baina hemen irabazi edo galdu gutxieneko da kanalean, irazten bada ongi, galtzen bada eta partida on bat egiten badugu ere ez naiz bat ere kexatuko. Vale, aurki du partidatxoa. Newporteko defentsa. Beraz, izango da eustea hiru olea da, eta eustean ez badiogu, etorriko da nagat, Yamato sorpresa moduan, baina beno. Jasontzia frogatzeko ere dator bat ere gaizki eta esperientzia lortu alizateko eta hortaz aparte diru pila bat. Atzera zonalde polit batean jartzeko eta bat eta tier 6koa denez ere jokatzen nahi gabeen kampaina pasibaren txat ere ona da. Horra apur bat frogatzea arren. Bueno. Zeo zer eman diogu. Nia zespion dari urogeita zei azteko. Bueno. Ez dago txart. Zermatzen baldin badugu agian gurea da. Ah, gutxi gatik ez da gurea izan, baina berdin da. Gu hemen lehen da bizi helburua egitea da, eta gure helburua da. Lehen da bizi, ba, 10 minutu horrietan, oh, hor dagoen denbora horretan, itxasontziak ezartzea gure zemaia. Frutaka. Vale.
Beste batzutan galdetzen da nola agertzen zen atzerako kontu hori 10 minututa nola. Eta hor jatzen dugu, ez utzi etzaia sartzera perimetroan. Eraso printzipala hasi aurretik, eta hor dago kontaketa atzerantza. Gutu gara apur bat aurrera jartzeko zonalde egokiako batean. Kongo, kongo, kongo. Gauza da hirugarren erasoa hasten denean ondik etorriko diren. Batzutan akorazatuak nahiko salduta gelditzen dira. Agian ez diogu emango, ja beno. Hori galean dago, beste aurrean. Biratu du. Galdu dugu destruktorea. Suposatzen dut apur bat kriston gorakada izan duela eta horregatik galdu du. Dugu baina beno. Ez gara sartuko, gure lan ameste bat da kasu honetan. Horan agaz honetan da, destruktorea desintzen zaiatzen. Taldeki den laguntzarekin. Besteak oren gozo rondau da. Beraz, sentatu gaitezen orain hemen. Dolores untzituta. Eta joan gora burrat biratzen atzerantza. Horrein gelditu gara hemen eta jarrituko dugu itxasontziari kaina ematen. Bai, bai, biratu, biratu, biratu. Niretzat primera. Asmatzen baldin badu, dena nintzat primeran. Ezazten dudan moduan. Horain, joan barko gara beste zonalde batera. Hori zuntzituta dago.
We're right as rain. I spy with my little eye an assassin. Bate, mate, mate, diogu pozik. Baina bat gertuago dago. Eta gertuago baldin badago. Ea lotzen du ditugu guztiak agatzea. Sea serpents, forward! Libratu gara torpedoarekin. Más suerte segundo, falta y son seis kigo, Sea serpents, forward. To the pumps. We're right as rain. Está pensado, ¿eh? Ya mató un dago. Juan Marco ahora quien apurba sendatzera. Eta ez gaitzale ikusi. Nagato tira. Eta jarriko diogu apur bat. Joan behar garelako sendatzera. Joan behar gara sendatzera gainera alik eta azkarre. Eta bitartean minekin alba dugu. Etzaiari, zeretu gara minek egiten. Hasiko gara eskerrera biratzen. Beste lepia sufrituko dugulako hemen.
Itzeko dugu abiadura burro bat. Eta era zenbait torpedo. Ez dugu asmatuko, noski, baina beno. Probatxagatik ere ez dugu galduko. Osatxori galduko. Bring the sheets in! Sei minutu oso luzeak izango dira. Mugituko gara apur bat aurrera tiro egin ahal izateko, noski. Ez, benetan orain! Hostia! Hurry up! We don't have long! Oh. Atzerantza. Yamato soy en el ditzen da. Ba, bueno. Orduan Yamato hori merezi duen errezibimendua ingo diogu. Vale, egala ez diogu eman behar, ez da pentsatu ere. Zentzert... Alderantziz noa. Zentzitu behar dugu Yamato...
Entzitema dugu hau eginda dago. Vale, gara ipena. Bueno, onda berroita marmilla ia ia diru. Iru mila esperientze, barrundu horretu maz esperientza libre, mila barroita bat. Berrogeita maika mila, bastu dut hogeita mazei. Ba, izan da dena, espero guztoko zan zaizuele, torrengo engan gehiago, agu.